Azuekin ba gauza batzuk komentatu nahi genituen, zebiar ere aukera izango dugu gehiago arantxetapiaren agerraldia askatu e, dugulako, berriztagarrien lurralde planaren atzerapenari buruzitze egiteko, baina lurralde plan gintzak elementu desberdinak dituen ez, eta nobedatu batzuk dauden neurrian, ba azuekin komentatu nahi genituen. Ezta? Jakingo duzuen moduan, duela aste batzuk lurralde plan gintzaren zailburu ordeak, gaztiz eta legutio artean soro fotogoltaiko foto bat egiteko egitasmoa zitzegin zigun, Arritu ginen, ez baiken egien zer, ezer, galderak egiten hasi ginen, eta bapatean ustezko e, proiektu hortaz inork ezer. E, tapiak etzegoela ezer zion, arriolak inork ez duena eskatu egitasmo zehatz baterako lurralderik ere horretan, baina azken erantzunetan, ba, araba erdiguneko e, lurralde plan partzialaren aurrerapena, edo abantzea, e, oedagornen zati bat bidali zigun, zati energetikoa, Eta hor argitzen da, antza, e, gertatzen ari dena, ezta? Kontua da e, lurralde planak, araba erdiguneko lurralde planak, hainbat e, etorkizuneko beharretarako lurraren planifikazio bat, erreserba bat egiten duela, eta hor agertzen dena da esparru handi bat marrazten dela mapan fotovoltaikoarentzako balizko e, eremu bat erreserbatuz, ezta? Gero ingo dut beste komentario bat honen e, inguruan, baina dokumentu honen bitartez hainbat gauza deskubritu ditugu, ezta? Azteko, e, esan behar dugu, aspaldi danik esaten ari ginela e, lurraldea ordenatu behar dela, ematen ari den energia berreztagarrien edapen desordenatuaren aurrean, hortik dator gure insistentzia berreztagarrien plan sektoriala azaleratzeko eskatuz, baina plan sektorialak ez dira ordea lurraldea planifikatzen duten instrumentu bakarrak, lurralde planak ere, eta justo orain, ardabei, araba erdiguneko lurralde plana errebixatzen berrikusten ari da. Eta hau garrantzitsua da, Ze Euskal Autonomia Erkideko handiena da, eta lurralde guztiaren eren bat e, suposatzen du, ezta? 2.200 km karratu dira. Eta bertan, proiektu berriztagarri edo egitasmo berriztagarri asko daude. E, beraz, araba erdiguneko lurralde planak zeresan oso handi izango du berriztagarriak edatzerako orduan. Esan behar dugu, e, aurrerapen e, dokumentua, e, orokorrean oso irizpide interesgarriekin idatzita dagoela orokorrean, eredu energetiko berri baten alde egiten du, autosuficientzian aurrera pena bultzatuz, kudeak edo baten alde eginez, enpresa publiko baten papera azpimarratuz, kooperatiba energetikoa balioan jarriz, energia banko baten ideia ma mai gaineratuz eta horrelako hain ezta? Eta lurraldearen erabileperaren ikuspuntutik ere, gauza interesgarria ditu, ala nola, ba, berreztagarriak edatzerakoan estalkiak lehen estea, existitzen diren azpiegiturak edo inguruak erabiltzea, aparkalekuak, repideak, urbaltzak, eta inbat, ez da? Eta fotogoltaikoa jarriko diren lekuetan, ba, erabilera bikoitza edo anitzak bilatzea, ingurumen inpaktu minimoak diren dituen e, lekuak erabiltzea, azpiegitura berdea respetatzea, lurre mankorrak erabiltzea ekiditea, hau da, Finean, Euskal Herria Bilduk arabarako egindako proposamenetatik oso gertu ikusten dugu. Eta zentzu horretan posten gara hemen hartzen den norabideaz. Bidea hau delako, planifikatzea delako, irizpide zorrotz eta zehatz batzuekin. E, esan behar da baita ere, e, arabako e, lurralde planaren aurrera penonek, fotovoltaikoaren alde egiten duela modu argian, oso argian. Eta eolikoarentzako zako, e, gaur egun dagoenaren birpotentziazioa besterik ez du aurre ikusten. Ez du aurre ikusten parke eoliko berririk. Ez da erreserbatzen horretarako lurrik. Eta hori ere, e, bueno, e, ba, neurri batera nio, harregarria iruditu zitzaigu, orain arte etortzen ari denanekin, ez da? Edo kasutan, badira bi kontu, hemen honen onen ingu, informazio honen inguruan azpimaratu nahi genituenak, eta kezkatzen e, gaituenak, ez da? Alde batetik, deskoordinazioa. Le, deskoordinazioa nabarmena da. Ze bertan, alde batetik, arantxa tapia bere departamentutik, eta Iñaki Arriola bere departamentutik, berriz inguruko lurralde plangintzak, plangintza desberdinak egiten ari dira, edo planteamentu desberdinak egiten ari dira. Eta ez du ematen, beraien artean, hitz egiten ere ari direnik. Bestela ez da ulertzen hemen ikusten duguna. Tapiaren berriztagarrien plan sektorialaren aurrerapenaren dokumentua ikusita, mapa batzuk ekarri ditut pixka bat azaltzeko, ez da ulertzen nola egingo diren bateragarriak bi dokumentuak. Ze, tapiaren plangintzan, berreztagarren petesean, egiten da zonifikazio bat. Vale? Alde batetik, egiten dira esklusio ere muak, hainbaldekuetan ezin direla. mapa bat eolikentzako, beste bat e, eh, eta abar. Eta aldiz, egiten dena da, nola baitere, zonalde optimoak e, eh, zeintzu diren bai eolikarentzako eta fotovoltaikarentzako zeintzu diren eremu edo esparru optimoak. Eh? Eta honek implikazio batzuk ditu, gero, udal planeamentuetan eta bar. Ze behin hau indarrean egonezkero, ba, gero, leku hoiek nola baitere reservatu behar dira berrizta aurrera mateko. Baina, em, ikusten deguna da, alde batetik, arabar esparurrako, arabar diguneko esparurako, batek ez ditu E, eolikak aurre ikusten, besteak eolikak aurre ikusten ditu. E, apropos gisa planifikazio batean eremu batzuk azaltzen dira eta beste planifikazioan beste eremu batzuk azaltzen dira eta beste zoru erreserba batzuk e, egiteko proposamenak egiten dira. Eta irizpideak ere ezberdina dira. Ez dakigu zerri erantzuten dion koherentzia falta honek. Ez dakigu zein den kontua, Enpresa laguntzaile desberdinek egin dituzte. Ez dakigu bakoitza bere irizpideekin edo departamentu bakoitzak irizpide desberdinek emanda egin dituzten. Eta honek ondorio larriak izan ditzake, eh? ze gero udalen plangintzei zuzenean eragiten die eh? bai batak eta bai besteak. Eta interesen konfliktoa baldin badago bi plangintzen artean, nor gailenduko da. Oda legearen arabera planifikazio territoriala edo lurralde planifikazioa sektor sektorialaren gainetik gailenduko litzateke. Hori horrela izango da. Gero gatazkak egongo dira. Ze kontutan eduki berda, bertan mai gainean eolikoentzako adibidez zazpi egitasmo ditugula, eh, esparru honetan. Guk esaten duguna da lurralde plangintzako elementuak e, lurralde lurraldea ordenatzeko balio beharko luketela eta eta ez gaur egun dagoen nahasmena oraindik areagotzeko, ezta? Eta gauzi honek erakusten du gobernu mailan ba, koordinazio maila oso eskasa oso bajua dela eta hemendik eskatzen diegu beraien artean ados jarri daitezela eta proposamen argiak egin ditzatela. Proposamen bat energia berriztagarrien edapenarako, ezta. Em beste kontutxo bat ere aipatu nahi dut ze orokorrean lurralde plan eh, partzialaren Arabako lurralde plan partzialaren hor datozen irizpidekin bat etortzen e, gara, oroar, baina kezkatzen gaituen elementu bat badago, badago. Ze plangintza egiten denean, esaten da, ingurumen impactua lurraldean ez sakabanatzeko, saiatu direla, ba, ere, esparru jakin batzuetan konzentratzen fotovoltaiko handiak edo soro fotovoltaikoak egiteko egitasmoak, ez da? Eta egin zuzen ere, bi lekuetan konzentratzen dute dena, eh? bat gazteiz eta leguti artean, eta hor ia hektarea e, erreser dira, eta bestea lautada inguruan, agurain aldera gazteiztik, hainbat herrien inguruan, hor daude ezkere, kotxe, daio dalio, gazeo, tarte horretan. Eta hor ere beste inbesteko esparrua erabiltzen da, eta nekazaritzarako lur onak diren lur asko erabiliz. Idea bat egite egin dezazuen tamainetaz, ze tamainetaz, edo zer lur erzer, erreserbataz hitz egiten ari garen, jundiz osoak zazpireun hektarea ditu. Beraz, honek suposatuko luke, bi esparru erreserbatzea, jundiz adinako tamainakoa dutenak, fotovoltaiko soro, nola baitere, erraldoiak egiteko. Eta iruditzen zaigu, hori zuzendu beharko litzatekela, gigantismo hau ekidin beharko litzatekela, eta eskala arrazionalagoak manejatu beharren gaudela. Edo zinkasutan, diogun bezala bidea planifikazioa, elkarrezketa, eta akordioa da, eta gu bide hori egiteko pres gaude. Decía, voy a resumir un poco, que me ha alargado en, en euskera, que a pesar de que mañana vamos a tener la oportunidad de hablar un poco más, porque hemos pedido la comparecencia de la Ancha Tapia para que dé explicaciones sobre el retraso del plan territorial sectorial de energías renovables. Eh, como tenemos algunos elementos que creemos que merecen la atención, los queríamos compartir con, con vosotros y vosotras. Eh, como sabéis, eh, hace unas semanas el viceconsejero de Planificación Territorial dijo en comisión que había un proyecto, un, un plan para hacer un un huerto fotovoltaico entre, entre Gasteiz y, y, y Legutio. Nos sorprendimos mucho, no sabíamos nada, y entonces empezamos a hacer preguntas al Gobierno, tanto al departamento de Tapia como al de Arriola. Y en ambos casos, pues se nos decía que no que no había ningún proyecto concreto. Pero en las últimas eh, respuestas, lo que se nos hace es, que se nos manda el avance del plan de, de la revisión del plan territorial eh, de Álava Central. y… Se explica un poco qué es lo que estaba pasando. ¿no? Lo que se está haciendo es está reservando un, una serie de suelos para que vayan ahí en adelante en bueno, el futuro eh, posibles plantas eh, fotovoltaicas. ¿no? Entonces, eso es lo que está haciendo el, el Plan eh, Territorial Parcial de Álava Central. De una manera integral está ordenando, está revisando la ordenación del territorio. para que se puedan hacer diferentes eh, eh, infraestructuras, diferentes planificaciones, y una de ellas es la parte energética, que es la que nos ha mandado. Ariola, ¿no? Después eh, comentaré un poco más acerca de esto, pero queríamos decir que, que lo primero, o sea, llevamos tiempo diciendo que hay que ordenar el territorio, que se está dando un despliegue desordenado de las energías renovables, y después comento un poco más acerca de esto. ¿no? Eh, hay que tener en cuenta, digo, para no liarnos, que, que se puede ordenar o se ordena el territorio con instrumentos diferentes, que por un lado están los, los planes territoriales sectoriales, en este caso el de energías renovables que se está haciendo desde el Departamento de Tapia, pero también están los planes territoriales eh, parciales. Y justo la revisión del plan de Álava Central es importante porque es, con diferencia, la mayor área funcional de la comunidad autónoma, ocupa 2.300 kilómetros cuadrados, es decir, un tercio del territorio. Y además en lo energético es especialmente importante porque hay muchos proyectos de renovable. Que están algunos ya casi en fase de ejecución y otros están sobrevolando el territorio, ¿no? Entonces va a ser muy importante cómo se ordene este, esta parte de nuestro territorio para el futuro. También queríamos decir que el avance del plan territorial parcial de la revisión en el ámbito energético para nosotros está eh, redactado con unos criterios muy muy interesantes en general. Se habla de un nuevo modelo energético, se habla de impulsar la autosuficiencia. Se habla de una gestión descentralizada, se habla del papel de, de una empresa pública, de las cooperativas energéticas, se propone la creación de un banco de energía para ordenar todo esto y desde el punto de vista de la utilización del territorio también tiene unos criterios que, con los que en general estamos de acuerdo. Eh, habla de, de priorizar las infraestructuras eh, que ya existen, las zonas antropizadas, se habla de un yacimiento en los... De, de, de posibilidad de poner eh, renovables en las, en las cubiertas de edificios, cubiertas de polígonos industriales. Se habla de reutilizar, reutilizar diferentes espacios ya antropizados, como aparcamientos, carreteras y aledaños, incluso las balsas de agua, etc. ¿no? Se habla también de llevar las renovables a los sitios con, con menor impacto, de respetar las infraestructuras verdes, de respetar las tierras de alto valor agrológico, etc. Etcétera, etcétera, ¿no? Y al fin de cuentas nos damos cuenta que. Desde Euscarria Bildu, en Araba, propusimos el Araba Cero Carbono y más o menos hay una sintonía entre lo que estábamos eh, proponiendo y lo que, dice, lo que se dice aquí. Y también, esto nos ha llamado mucho la atención, es que el PTP, el Plan Territorial Parcial de Alama Central, hace una apuesta inequívoca por la energía fotovoltaica. De hecho, descarta la, la implementación de nuevos parques eólicos y lo que hace es una apuesta por la repotenciación de los parques eólicos ya existentes por otra parte también estábamos proponiendo eh, nosotros pero hay un, eh, un par de cosas que sí que queremos destacar porque nos preocupan sobremanera la primera es la evidente falta de, de coordinación entre los diferentes departamentos Tener en cuenta que tapia por su lado está haciendo el pts renovables y arriola la revisión del ptp de alaba central y no y no cuadran no casan no casan ni en criterios ni en emplazamientos ni en otras cosas no se entiende eh, estos planes tan diferentes a no ser que haya una falta evidente de comunicación. Vemos eh, que los, los planes o el avance del plan territorial sectorial de energías renovables establece una zonificación, unas zonas de exclusión, por un lado, allí donde no se pueden hacer, y por otra parte, unas zonas óptimas, que son los suelos que hay que reservar para dar pie a esa, a esa implementación de renovables. Eh, pero claro, en uno se prevén eólicas, en el otro no se, no se prevén eólicas. Y otra cosa muy importante: allí donde unos dicen que es la zona óptima, los otros hacen la planificación y la reserva de, de suelo en una zona que no, es la, que, que, que no está dentro de, esa, de ese espacio, digamos, considerado como óptimo. No, eh, no entendemos a qué, a qué se debe esta falta de coherencia, ¿eh? Tal vez, eh, digo, la falta de comunicación es evidente. También es verdad que hay dos empresas diferentes que están haciendo los apoyos eh, técnicos, las asistencias técnicas, pero esto va a tener consecuencias. Va a tener consecuencias porque ambas planificaciones se superponen al planeamiento urbano. Y lo que se diga en ambas planificaciones obliga a los ayuntamientos a hacer modificaciones en el planeamiento para hacer reservas de suelo con limitaciones de uso, etcétera. Y es más, cuando haya conflicto de intereses, ¿cuál de los dos planes se va a superponer? En principio, según la ley, sería el plan territorial parcial. Pero eso va a ser así. Lo que creemos es que los planes, eh, la planificación territorial, lo que debe servir es para ordenar el territorio y no para añadir más confusión a lo que está siendo una cuestión desordenada. Esto muestra claramente que hay una descoordinación evidente entre, entre diferentes eh, departamentos del Gobierno y les pedimos que hablen entre ellos, que se pongan de acuerdo y que, y que nos pasen una, una propuesta que sea, que sea coherente. Y, por otro lado, y como última cuestión, también quería comentar que, a pesar de que, de que en general, eh, lo que se muestra en el avance del, del plan territorial de Álava Central que está manejando Ariola nos parece interesante, hay una cosa que nos preocupa sobremanera, porque se hace un planteamiento en el que se intenta eh, evitar la, la mayor antropización, se intenta evitar la utilización de suelos de alto valor agrológico y después nos plantean casi como único elemento para poner fotovoltaica en escala grande dos espacios concretos. Uno alrededor de Gasteiz hasta Legutio y otro saliendo de Gasteiz hacia Agurain, en esa zona que están los pueblos de Esquerecocha, Arrieta, Dallo, Aceo, etcétera. Ambos espacios de entre 700 y 800 hectáreas, que es donde se supone que se concentrarían todas las fotovoltaicas en el futuro. Y claro, por poner un punto de comparación, 700 hectáreas es lo que ocupa todo Jundiz, así que tendríamos un espacio equivalente a dos Jundiz nuevos, en, que serían un mar de un mar de placas solares según esta planificación y creemos que esto es gigantismo y creemos que esto hay que racionalizarlo y que y que en cualquier caso eh, creemos que hay que redimensionar, rescalar y creemos que volver, hay que hay que seguir trabajando, hay que seguir planificando, hay que seguir hablando y acordando y nosotros y nosotras estamos por supuesto dispuestos a, a hacer ese recorrido de, de diálogo y consenso. Orida. Komentatu nahi genuena, eta estake, kasu, eh, no? Oberba, ez dakit galderari badaukazuea. Ja, ez sunetik, eh, <coughs> eh? baina eh, Lurralde Antolamentuaren Legearen 17.5 artikuluak esaten du, e, lurralde plan sektori, sektoriala e, baldima dago, eta lurralde plan partziala baldima dago, printzipioz, lurralde plan partzialak e, e, aginduko lukela bestearen gainetik. Hori, marrena, Hori arriolaren saietik e, eratorritako eratorretako planifikazioan aterako litzakena, izango litzateke. Horekin, Hmm. Bai, karo, zuk e, e, imaginatu, mm, osea, lurralde plan partzial bat egiten denean, lurraldea mordu integralean kudeatzen dela, ez dela bakarrik energiaren arloa kudeatzen, baizik beste hain bat egiturekin eta ustarketa nola egiten dan. Karo, lurralde plan sektorialak bakarrik energia berreztagarien inguruan hitz egingo du. osatuagoa izan beharko luke eh, plan, plan partziala. Baina, bueno, egia da, eh, edo zinkasutan, guk uste duguna da, bien artean hitz egin behar, beharko luketela eta nola ere bateragarriak diren e, planak e, mai gaineratu. Zer tx, biek daude aurrerapen fasean, fase de abantze, eta hemen beste egin bat pauso eman beharko dira. Ez, dokumento da bantzea bat da, nola baitere, aurretiezko dokumentu bat non proposamen bat egiten den. Gero hor bestein batek karpen eta jaso behar dira, eta gero e, e, zera lehen da biziko edo aprobazio inizial etorriko litzateke, eta gero hor beste bueno, tramite batzuk ere badaude beste karpen eta gero ea, onarpena azken onarpena etoriko litzateke. Ikusiko dugu, non dagoen, zekaro, bihar justu tapiari hori esan nahi diogu, ea PTS-aren amaiera noizko ikusten den. Ze karo, kontuetan duki behar da, 2000 emeretzi garran urtearen asieran jasen geretasun energetikoaren legea onartu zenean, konpromiso hartu zela bi urtetan onartzeko berriztagarrien PTSA, altzen, utxaila, 2000 emeretzian, eta gaude orain, e, 2008 ko e, martxoa amaitzen, eta esleitu berria dute lan bat, laguntza asistentzia tekniko bat, beste bi urtetarako. Horrek zer esan nahi du. Mm agindu zenetik bost urte baino gehiago pasako direla PTS egin arte. Han ikuste dut, ezin dugula e, onartu, hainbeste denbora, lurraldea antolatu gabe egotea, energia berrizta garriak premia dagoelako, eta modu ordenatu batean egiteko premia dagoelako. E, aipatu dezu, e, zera, lurralde... E, onak direla agrikulturarako, Y ahora que es en chat. tú de esa que sume de Ah, vale. <coughs> lo que venimos observando es que eh, el, av el avance del, del plan territorial parcial de Alaba Central lo que viene a hacer es, con buen criterio, mm, bueno, establece unas, unas limitaciones, unas preferencias. ¿no? Y entre ellas está intentar evitar que se utilicen. Terrenos o suelos de alto valor agro agrológico para que se implementen eh, las fotovoltaicas. Pero después, cuando vía concentración se va a unos espacios muy, muy, muy grandes y muy, muy unidos, al final lo que dicen es: bueno, es verdad que cuando hemos concentrado los espacios, sí que al final pisamos bastantes tierras de alto valor eh, agroecológico o alto valor eh, agrícola, digamos, ¿no? Entonces, bueno, entendemos que hay que dar una vuelta a eso. O sea, hay que dar una vuelta a eso, porque al final por agrupar, por concentrar, eh, tenemos que tener mucho cuidado. Estamos hablando de zonas de altísimo valor. Es verdad que también se habla de fomentar y promover dobles o triples usos, ¿no? como usos ganaderos, de aprovechamiento de, de pastos, apicultura, etcétera. Se habla. bueno. Hablemos, hablemos más acerca de eso porque no creemos que estamos como para permitirnos perder mucho suelo de, de alto valor agrícola. ¿no? ¿Listo? nos Nortón? Venga, es que es...